En caso Damaso. Gitarra, bateria, xilofono, trompeta, musika tresnaz eta ilusioz beteta. Gaur hona bihar hara, tortorka da bilada, asko ibilia da, egan furgoneta. Badijoa herriko plazara bidean, baditu hainbat lagun ta adiskidean. Festa handia dugu bai olzan bai behan, haze jende mordoa dantzako idean, belarrietan egan bioinak aidean. Kirrikitaraka, kirrikitaraka, kirrikitaraka bagoaz, kirrikitaraka, kirrikitaraka, kirrikitaraka bagoaz, kirrikitaraka, kirrikitaraka, kirrikitaraka egan goaz, kirrikitaraka kantuan, txepetxen mekusoan, egan ibili gara gu Euskal Herri osoan. Oltzan erdi-erdian bibote bat kantari, bera mugitzen badan nola egon gu geldi. Kopetak dantzan blaitu, bide luzea baitu, eganek bildu gaitu, hiru belaunaldi. Amonak kontatu dit historio aparta, behin batian Loiolan egan zegolata. Urbildu zitzaiola gazte bat xerrantan, nizurekin bai baita Mexikora hanka, itzuli omen ziren tiroldi pasata. Kirrikitaraka, kirrikitaraka, kirrikitaraka bagoaz, kirrikitaraka, kirrikitaraka, kirrikitaraka bagoaz, kirrikitaraka, kirrikitaraka, kirrikitaraka gangoaz, kirrikitaraka kantuan, txepatxen mekusoan, egan ibili gara gu Euskal Herri osoan. Hau etxea mehoazi.